Eta aurrera egingo dugu Sugan taldearen Sarena Sarelako kantuarekin. Esan behar dizuegu entxego egunean, ona Vital Aretora etorri ziren ikusentzule guzti guztiak txaloka eta pozik jarri zituztela eta seguru gaude gaurko egun handi honetan ere alaxe egingo dutela. Txalo bero bat eurendako. Apa kuadria. Borroka bakarrari izatera eltzeko zaren azarelako utzen zantzakeiago nagusitu zaitez zer lekua bat bermatu lotu iratu batidezat zeure kabila horri zerketan zilo beza baden eman guruari Bueno, osondo, neskak! Oso, osondo! Aurrera, aurrera, handiakin! Bueno, zer moduz joan da? Kendu dituzuen nervio horiek, ja? Bai. Bai, eta... Zea hor barruan zeduten. A ber, nola zen hori? A ber, esan? Esan, esan, inguruko hori. Arnaz gora eta arnaz bera. Hori da, arnaz gora eta arnaz bera. Zea aurrekoan izan zuten azterketa. Eta zeduen hor barruan lasaitzeko. Arnaz gora? Arnaz bera. Bueno, ondo joan da orduan, ez? Bai, dantza ere bai ondo? Ondo atera da? Bai. Oso ondo. Eta kantua ikasteko ze, zailtasunak esan dituzu edo ez? Edo erraz, erraz? Ez. Erraz, erraz. Ez da klasean ere bai egin duzue? Bai. Eta kanpo ere bai? Bai. Etzean, oso ondo, oso ondo, neskak. Bueno, pues urrengo taldeari emango diogu paso, ez da? Primeran erik bai hoxe, txalo bero bat hauen dako ere? Txalo bero bat, bai. Oso ondo, barrera.